Hementxe ditugu, mailan eserita dagoeneko, Bengo eta Gorka Urbizu, arratsaldeon bikote. Haupa, zen moduz. Txaldeon, bai. Zer moduz zabete? Nola iritsi zarete Durangora? Presaka eta larri. Badakigu Bengo, zu goizetik ja hemen zaudela, baina Gorka zu iritsi berri, ez? Ni oraintxe postutik ez naiz pasa ere egin, zuzenean zuen bila hor, sartu nahi zanuen daude. Orduan, sentsazioen inguruan galdetzea ja zaila, ez? Ez dakit ze sentsazioen bat izan duzun. Ez dut aukerarik auki oraindik. Bueno, biok atera duzue diskoa aurten, egia da Gorka zure kasuan urtarrilekoa dela hasiera bat lana, claro, urte oso bat pasada, eta egia da, bueno, zure bakarkako debuta izan dela, ez dakit ze sentsazio dituzun, nola bizi izan duzun urte hau oso berezia izan den zuretzako, ze badakigu berezi izango zela, beste aro bat ezabaldu duzulako, eta urte hau gainera oso emankorra eta oso oparo izan delako zuretzat. Bai, kontuan izan da ni nentorrela 4 urteko isilune batetik, eta 4 urte kontzerturik eta elkarrizketarik eman gabe. Fikat erdaulduta, baina gogotsu, ez, hola proposamen berri honekin, eta egia esan oso pozik eukitako harrerarekin, eta ja dagoeneko eman ditugu 50 piko kontzertu, eta taldearen baitan ere oso giro ona, eta, bueno, gozatzen, ez, bilaketa lan horren ondotik, eta grabaketak dauzkan bere gorabera hoien ondoren, orain ja publikoarekin partekatu eta gozatzen bai. Eta zuk Bengo, bi diskatera dituzu 2 urtetan segidan. Duela 3 urteko Bengok, hau imaginatzen zeban? Hau da, denbora guztienetan pasatzen ari den guzti hau, nola ari zara asimilatzen, barneratzen, zaila izan da, erritmo hau mantentza zuretzat? Egia da justo santzun bezala, ez? Ateatxutela 2 disko, ez? Urte bakoitzean disko bat. Esango nun, izan dela pixkat fruitua, ez? Itia musika lagunekin, pixkanaka indugun zerbait da, lasai hartu dugun zerbait, eta organikoki atarigun lan bat edo, ez? Orduan, pozik nago, azkenin lantalde izugarriak agure bai, lagun pila bat hemen daude bai azokan eta bai kontzertutan beti nerekin, eta hortxe gabiltza. Azoka polita dela, gauza polita dela ez dugu zalantzan jarriko, eta urteak oparoak izan dira biontzat, baina galdetu nahi zuene bai, ea nekatuta zabeten, ze egia ospeak nekatzen dula bere forma guztietan, eta azokak ere bai nekatzen du, eta ezakit nagi edo pereza puntu bat ematen dizuen azokak ere bai. Isilunea. Isilune dramatikoa. Nik egia esango dizut, disko gehienak atea ditut Durango, bueno, aro hortan ez, gehien bat, eta disko honekin nahi zuzen ere salto egin nuen, eta pasan urtean kale egin nuen, eta, bueno, etxean ere oso gustora goten da, eta online ikusten dituen hautseneako kontzertuak, eta gogoan dut ez, horre pandemia garaen ere bai. Baina, bueno, badauka bere puntu politxare bai, ez. Batez ere, jendearekin elkartzea eta hori, baina, bueno, egia da, ostia, laugarren egunerako edo pixka nekegarria. Nabaritzen da, lehenengo gunean ari gara galdetzen. Bai, sobresposizio hori, joan naiz postura iritsi. Iritsi berri. Oraindik fresko, bai. Bestela jode. Aizu Gorka, ni galdetu nahi nizun, marketingaren inguruan egia da, hasiera bat, kontzeptu bat dela, ze horre diskoko kanta guztiak bat horrekin amaitzen dira, eta egia da, gero atera dituzun, merchandisingeko elementuek ere, hor bat hitz hori sartu diezula. Egia da, aurten adibidez bizi izan dugula baita fenomeno nahiko antzeko bat Brat unibertsoarekin, Brat diskorrekin, ezagik? Bat eta Brat. Bat eta Brat. Hori guztia hasieratik ja pentsatuta zenuten, hau da, gerora ere bat hori denean erabiliko zenutela, edo gerora atera den zerbait izan da? Hau izan zen, gau pasa baten ondorio edo, ja diskoa estatu batuetan masterizatu genuen eta jaso genuen ja audioa, eta orduan kantuek bazuten izenburu normala. Eta halako baten gau hortan esan, ez nago oso gustora tituloekin da zakizer, eta orduan okurritu zitzaidan holako epifania momentu bat eukin nuen, eta igual, bat, eta danei bat, eta azkeneko kantua besterik ez, eta holako okurrizio bat izan zen, eta ala geratu den, eta gero horrek markatu du egia da gira osoa kantu guztiak, eta bai, bete zait WhatsAppa eta dena beti xaguzara ateatzen zait bat jartzen dut, eta bakizu. Bueno, borobil atera zaizu dena, ez? Bai, egia esan pozik diskoak badauka xumetasun bat, ola soiltasun bat, hor bai musikan, bai soinuan, eta bai arregloen aldetik, eta honek ere uste dut ematen ziola olako soiltasun bat markatzeko beste bide bat izan da azkenan, eta bueno, uste dut polita izan dela, eta bai, ja... Eskorain bat hori esaten duzun bakoitzean ja obsesionatuta nago, ja. Bai, nire, bai. Dena, ez? Edo zer bat. Edo zertako balio du da, bai. Izan zen, egia zen, hori, bero idatzi nion masterizadoreari, ez? Beitu, soinua eta de puta madre, baina izenburu guztiak aldatu behar dituzu.
Bueno, esaten da aspalditik CD-aren edo KD-aren euskarria gainberan dagoela, ez direla diskoak saltzen, gero egia viniloekin hor saluzpen txiki bat egon zela. Oain irakurri dut, zera badatorrela berriz, bueltan. Bueno, ziklikoa izaten da hori, ez? Bai, bueltatuko da, ja. Ezakit, baina gertatzen da edo antzematen dendik azokan artistek geroz eta kreatiboagoak edo izan behar dutela euskarriari dagokionez, gainera, era berean, erakargarri izan behar du euskarri berri horrek, ikusi dugu txupatxosak, kajak, muñekitoak, danetarik ikusi dugu. Karo, erakargarri izan behar du, era berean originala, ez dakit berriz nator nekearen galderarekin. Ez dakit horrek nekatzen duen edo, ez dakit batez ere lehen gaiak edo kantak garrantzia galtzen duen edo, pixkat beste guzti horrek eklipsatzen duen azkenean garrantzitsuena dela diskoa edo kaleratze hori, ez? Nola ikusten duzu hori? Bai, esango nun, gaur egun bizi gala ez pixkatola gizarte, ez? Gizarte baten dena azkardi joana, ez? Eta pixkat, azkenina irudiak iten dula, ez? Orduan askotan zuzantzuna, jendea izartu berdio begitikan, ez? Lehenengo, esango nun, diskoa, produktu nahizun bezala ditu. Horregatik jendea jotzen du, ez? Ideia hauetara edo pixka bat bere estanda edo bere ez musika apaintzeko ideia hauetara. Eta azkenin zantzuna zu, nire iruditzen hau bintzat, musika dela, ez? Eta azkenin gustoko bari mazu obra bat edo, azkenin importauna musika dela, baina gila da, gaur egun bakizu. Piskat marketingan bilakatu da baita ere, ez musika, osea, musika da. Zein da gakoa marketingak ezkutsatzeko zure musika edo? Ze askotan horren mesedetan hasi gaitezke gauzak egiten eta nola babestu dezakegu kanta edo lehengai hori, nola ikusten duzu ez? Zaila da, nik urtea dara mazkit, nire lehentasuna nahiko argi dauzkat alde hortatik. Baina egia da, pues, bueno, gero kantua helarazi bar zaiola entzuleari, eta hor dauzkagula orain lanabes batzuk oso eraginkorra dianak. Ez dakit belaunaldi kontuan ere bai, niri batzutan pixkat argudioa edo zorrarazten dit ikusten dudanan estrategia, eta batzutan ez, mundu hau barrutik ezagututa, ez dakit, teaitik artista bat esan ez, eske publikoa ez dakiz, baina ez du badakizu hori iten ari dela, ez dakiz saltzeko eta ez dakiz da. Nahi gabe, ikusten duzu atzeko, zera ez, gibeleko zera hori, eta pixkat, bai, sortzen dit alako ezin egon bat, ez, nik ezagutu izan dut, internetik gabeko musika eszenare bai, eta horregatik, bueno, uste dut erroak oso, bueno, ezagutu izan dut hori, eta orduan nahiko argi daukadala uste dut, ez? Baina, bueno, bestalde, beti izan da euskal musikaz, ez? Musikari honak eta saltzaile txarrak diela, eta uste dut orain aldatzen ari da, aldatzen ari dela, bai, eta jende askok bikain egiten du hori, ez? Eta sareak nola erabiltzen dituzten, eta estrategia aldetik da bikaina, ez? Eta nola saltzen duten, da hori ere iruditzen zait badela arte bat, ez? Baina, bueno, nire kasuan behintzat, nahiko argi daukat, hori musika daukala lehentasuna, edo hala beharko lukela. Aipatu dituzu Gorka belaunaldiak, ez, bueno, zure bakarkako lehen lana dan arren, hau aurkeztu duzuna aspaldian hasi zinen zu musikan, eta eskarmentua badakazu. Zure perspektibatik gaur egungo belaunaldiei, hauei begira, bada zerbait bereziki gustoko dozuna edo oraingo artista berrietan zerbait aipatzekoa edo belaunaldi berri hauetan? Bueno, ez dakit, nik uste hori euskal estena pixka atomizatu egin dela eta bueno, orokorrean munduan ikusten den joerak ez jarraitzen dela beti bezala, ez? Hemen ere horren isla besterik ez gara, ez? Gure kultura txiki eta hizkuntza gutxitu honetatik, horrek ere ematen dio bere berezitasuna, ez? Baina ikusten dute, bueno, badagola oparotasun bat eta aniztasun bat, igual orain arte ez dena egon, ez? Eta hori adibidez gustatzen zait. Eta gero batzuk ze argi daukaten ere bai, batzutan argi ematen du, ez? Baina gustatzen zait hori ere bai, ez? Hartuta zure eskaintza, ez, defendatzeko grin hori, nik uste gure belaunaldian ez geneukala inbesteko, ez dakit. Determinazio hori, ez? Ez da hortan, edo proiektuan, bakoitzaren proiektuan? Bai, edo helburu bat badago baita ere, bengok esaten zuen, ez? Azkar lortzeko gauzak, ez? Eta dena nahi dugu ja, eta hori ere batzutan... Hori gizartearekin bat dator, ez? Momentuko gizartearekin. Bai, nire ustez horrek talka egiten du gainera sormen erritmo naturalarekin, ez? Eta hor badago zerbait ere bai. Guk hori ere irratian nabaritzen dugu, nola jasotzen dugun musika, azkartasuna, hori ere nabaritzen da. Bai, nik gehiago ikusten dut beti aurrera begira, edo nik nahi dut egin disko bat, jendea buelta deu dadin disko honetara, gaizki dagoenean, edo gozatu nahi duenean berriz ere itzultzean ere diskora. Berriz zaite ateratzen den egunean ez badu ez dakit zenbat entzunaldi edo ez dakit ez. Bengo, zure galdetu nahi zuen, ze duela bizpair urte, hemen ere bai zurea bestelako proiektuak hasi ziren ateratzen, hasi ziren jaiotzen, eta hemen ere bai, Euskal Herrian ere bai erabilitzen musika urbanoaren etiketa super ambigu hori, ez? Nitxo antzeko batean sartu zela guzti hori,
Eta, bueno, zurea bezalako zure proposamenean bertan aniztasun handia dago, eta ez da, bada rapetik ere bai aldendu den zerbait. Gaur egun iruditzen zait, hau nere iritzia, baina, bai, gaizki zartu da, ez dakit ondo jaio zen, baina gaizki zartu da musika urbanoaren etiketa hori. Nola ikusten duzuzuk? Horren parte sentitzen zara edo terminologia hori nola ikusten duzu gaur egun? Bai, nik esango nun gaur egun ez baliabide gehiago ditugula ez, musika iteko orduan, bai, produktzeltetikan, ekoizpenaltetikan, esango nun ez dola hain markatuan, ere ustez hain gaztin artean, genero desberdinketa hori ez da hain markatua ez, adibidez, altzuin egun batean hartu gitarra rockero batzuk eta sartu rapeko erritmo batean edo pixkat bonboka jaiak erabiltzen. Iruditzen hau, gu hau dela pixkat experimentatzen ez musikakin eta hori bai positibola azken nintzen iruditzen hau estena anitzagoa dela ez. Santzun bezala nik uste geroz eta anitzagoa dela euskal estena eta horrek posten hau, iruditzen hau azkenin aberatsgarria dela denentzako. Aizu eta... Horirik ideala ez barkatu, baina... Piskat behar zela lehioak ireki eta biskat aireratzea, Zelen hegemonikoa zen musika horrek, piskat indarra galdu dut uste positiboa izan dela, aniztasun honen alde. Eta hori uste dut ondo etorri zaigula, batez ere pandemiatik honan ikuste lehen aipatzen denun aniztasun hori, begi biztakoa dela, Aizu, hemen elkartu zaituztegu zuek biak, ez da kasualitate izan, bagenekielako edo sumatu dugulako, batak bestea miresten duela, oda Bengok Gorka miresten duela eta Gorkazuk, gustatzen zaizula behintzat Bengoren musika eta miresten duzula bera. Egia da, ez dakit, zuen artean badago belaunaldi hor salto bat, tarte bat, baina gertu sentitzen zarete era berean musikari dagokionez edo puntu batean elkartzen zarete zuek, ez dakit, musikari bezala, artista bezala? Batek baiet esatea ez dakit zetu behin. Ez, miresmena badago eta ni, saiatzen naiz jarraitzen, dana ez dut entzuten, baina, bai, goratzen dut Bengoren lehendabiziko bideoak ikusi nuenean, ostia, badago zerbait eta posten naiz piloa, ez nola, aurrera doan proiektua dela, oso serio hartzen duena, eta uste dut disko honekin, ez dakit, ez zaiola faltako, oi hartzunik eta kontzerturik, eta ez dakit zer batzen gaituen, hizkuntzak hasteko, eta gero, ez dakit, niri ilusioak ere, bai, ni urte pila daramatzkin musikan, baina ez dakit, orain nolabaiteko hasiera berri baten baitan nago eta sentitzen naiz aldi berean nolako 0 kilometro batean nolabaiteko. Biok zaudete disko berria, disko berria bakarkako disko aurkezten Durangoko azokan. Zure kasuan ez lehen da bizikoz, baina bai bion kasuan bakarkako disko bat beraz, hori elkarbanatzen duzu baita ere. Ja ez dago talderik, ez? Ez dago talderik. Eta zure kasuan Bengo? Bai, esakon nun, ez antzunazuk, pilat mineztutela nik azkenin Gorka ez zen jun proiektu guztian gatikan, eta dakan trajektoria guztian gatikan, eta hoitxe, netzako gore badela hemen berekin egotia, azkenin erreferente uki dugu lauke bai Euskal Herrian beha bezalako pertsona bat, eta esango nun, gaur egon musikan, euki duela bere eragina ez, nik uste gazte guztiengan galdetzen bali matzo esango zute baiet, eta bai, olako referenteak eukitzera egutako oso garrantzitsua dela, ez? Bai euskerantzako eta bai gaztientzako. Haze marroia, galdera hau, Bikote eskerrik asko hemen gaztean izateagatik, Durangoko azokan zorterik onena, animo, ze badakigu egun hauek gogorrak eta intensoak izaten direla, beraz, hori, disfrutatu baita ere, animo, eta ondo joan dadila aurkezpen hau, diskoaren aurkezpen hau. Mi esker, eskerrik asko.